zuekin zure espirituarekin. Senideok aitortzagun unitasunez, gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu behar izateko. Erruke jauna. Kristo erruki. Gauza jakia da,
Eta hemen elkartzen gara alde batetik berari azken okurra egitera. Bihotzetik bakoitzak eskertuz, bere bihotzean dituen gauza guztiak, batez ere erreparatuz gauza on guztiei, bere egindako lan guztiei, berarekin izandako bizipen on guztiei erreparatuz, eskerrak emanez bihotzetik gogoan hartzen dugu denok. Bestetik ere, hemen gaudenon borondatea familiari, etxekoei, gertukoei, gure elkartasuna adieraztea da zuekin daude eta zuen sufrimenduarekin bat egiten dugu nola baitere modu hortan arintzea lortuko baino behintzat. Gure hemen gauden guztion maitasunak, gure gertutasunak, gure presentziak ondo ezberdinetan adierazten dituzkenak horretako dira. Zuei gure laguntza eta gertutasuna agertu baiez. Eta sinistunok baita ere, egidotzari ez diogu sekulan erreparatzen azkeneko gauza balitz bezala. Gauza gogor eta ingarri bat, baina ez azkeneko hitza bezala. Sinistunok, sinisten dugu, gu ez gara kasualitate huts bat. Mundua ez dela inongo zentzurik ez duen errealitate bat besterik gabe sortu dena, baizik eta jatorko on batek egiten dela. Eta gure bizitzak eta gure munduak baduela esamen bat, baduela jatorri bat, baduela helburu bat. Horregatik heriotzak gogorazten digu gure mundu hontako ibilbidea mugatua dela, baina horrekin ez dela dena bukatzen. Gero egin gaituen eta gainera maite gaituen jatorri hori esperoa baitaukagu heriotzaren ondoren. Denok aiatuko gara, eta Jesusek ezer ulertarazi nahi izan bali badigu, da jatorriko hori errutitsua dela. Ez dugula bere aurrean ikararik, apururik, halako sentimendurik, estuasurik eta eukideak, baizik eta konfiantza handi bat. Jesusek erakutsi digu jatorrikoari aita deitu behar diogula, eta moduetan sentitu behar dugu. Gaur moduetan, Kristobal despeditzen ari geran honetan, eskatzen diogu egin gaituen aita horri, gure jatorrikoari, gure egileari hartu bezala Kristobal gure sentia goiko zeruan. Eman bezaiola mundu hontako lan guztien atsedena. Eman
eskerrak ematea jauna aita guztiz santu, jango ikual guztidu beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Era guztien alde eginda, gu guztiok betirako hil ez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Kanta dezagun aigeruekin, seguro kanta egena, santua, santu, santua zera, agoiko gure Santu egizkizu badago itaro hauek zure espiritua itxuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok dutatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalodoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta eran guztiok dutatik, hau nire odolaren kalizatata, tu berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuritu dena, egizue hau nire odolari. Hau da sinismenaren misterioa, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarpentzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen duzugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin behintzara. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu dagoen zure izan. Eramazun maitasun osora Francisco Goita Santuarekin, Francisco Gregozeanarekin, eta izan guztiekin batera. Gogoan izan jauna bizien etxara berean, jauzien gure zenikiak, Kristoan eta gure indako guztiak, aritzatzen zeuk aurpegaren argitu. Errukizak izkipu garen, guztio betiko bizitza egin dezagun, jangoituaren Ola Maria doan zuarekin. Haren zena, Jose Santuarekin apostol, santuek, salminerekin, eta gizalde guztietan zure bizite izan diren santuekin. Haikin batean gore zaitzaren. Jesu Kristo, zure semearen
gurei, eta zure gogoa bezala emaiozu Elizari pakea eman batasuna, errege bizi daizela gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin Eta zuekin. emaiozu pakea ekarri. Amen. Familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honea etorri zareten guztioi. Kristobari azken agurra egitera, bere familiari besamina bueltan laguntzera eta jaungoikoari bere animaren alde erreguntzera. Eta orain bukatu aurretik azken erresko osoa errazatuko dugu bere animaren alde. Bai,
hau zuekin, zure espirituarekin, eta zaintzatela jainko guztiadunak gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak Amen. zoazte jaunaren batean. Oalpare bat, gare parroiko martxan, guai asteazken, azko asteko asteazkenen,